Gautegi Sarteagako Udalak herriko plaza berritzeko proiektua idazteko kontratua esleitzeko hautaketa prozesua hasiko du uztailean. Epaimahaiak jasotako 10 proposamenak aztertuko ditu eta 3 proiektu finalistak hautatuko ditu parte hartze prozesua zabaltzeko. Prozesu honetan 3 proiektuen artean gustukoen dutenaren alde bozkatzeko aukera izango dute Gautegi Sarteagako herritarrek. Proiektua esleitzeko gehieneko puntuazioa 120 puntukoa da, hauetatik 20 arte herri bozketaren emaitzarenak izango dira. Gautegi Sarteagako herri plaza, herriko erdigunean, udaletxeak, kulturretxea eta frontoia hartzen dituen tokia da, herriaren gune neuralgikoa, gaur egun bere arkitekturagaitik oztopo arkitektonikoak ditu, irisgarritasuna eta funtzionaltasuna zailtzen dituzten oztopoak. Horregaitik garrantzitsua da, proiektuak 500.000 euroko betearazte aurrekontuarekin, bez barne, konponbide integratua eta irisgarria ematea. Erronkak 10 bat bulego profesionalen interesa piztu du, hauen proposamenak uztailaren batean hasiko den prozesuan aztertuko dira. Juan Felix Naberan, Gautegi Sarteagako alkateak esan du, oso pozik daudela lehiaketak piztu dituen interesengaitik eta izan dituzten erantzunengaitik. 10 proposamenak izateak aukera zabala ematen dio udalari irtenbide funtzional eta estetiko onena aurkitzeko. Gautegiz Arteagarentzat esan du alkateak garrantzi handiko proiektua da, herriaren espazio neuralgikoa delako eta eguneratu egin nahi delako, irisgarriagoa, bateratuagoa, erakargarriagoa, ingurunean integratuagoa eta funtzionalagoa izan dadin. Berme handiarekin ospatzeko, herrian plantea daitezkeen era guztietako gizarte, kultur, kirol edo jai jarduerak. Proiektu handia dela, dio Juan Felix Naberan alkateak eta inbertsio ekonomiko handia behar duela. Epaimahaiak jasotako proposamenak aztertu eta 3 proposamenen aurre aukeraketa egingo du, finalistak izango direnak eta jendaurrean jarriko direnak. Herritarrek azken aukeraketan parte har dezaten. Epaimahaia horrela egongo da osatua. Alkatea, epaimahaiburua izango da, zinegotzi bat, udaleko bulego teknikoko arkitekto aholkularia edo goi mailako arkitektoaren titulazioa izan beharko duena. Arau subsidiarioak berrikusteko ardura duen taldeko arkitekto bat edo haren ordezkoa, goi mailako arkitektoaren titulazioa izan beharko duena eta Euskal Herriko arkitektuen elkargo ofizialak proposatutako goi mailako 2 arkitekto. Oinarri teknikoetan eskatutako baldintzak hartuko dira kontutan aurre aukeraketa egiteko. Honako hauek sartzen 300 metro kuadro inguruko eremu estalia izan behar du, plaza kulturretxeko sotoko solairuarekin lotu behar da, kulturretxearen atzeko aldea oinezkoentzat konektatzeko urbanizatu behar da, aparkalekurako 2 plaza erreserbatu behar dira mugikortasun murriztuko pertsonentzat, erabilera anitzetako gunea izan behar du, aparkaleku eta zerbitzuetarako aparkalekuen gutxieneko kopuruarekin eta autobus geltokia jarduera eremuaren barruan sartzen da. Herriko plaza, udalerriko eta bertako bizilagunen egungo eskaeretara egokitzea lehentasunezkoa da udalarentzat. Horixe Juan Felix Naberan Gautegi Sarteagako alkateak esandakoa. Horregaitik, jakin nahi dute, herritarren iritzia, herritarrek hitza eta boto izango dute azken hautaketan. Gautegi Sarteagan erroldatutako 16 urtetik gorako pertsonek parte hartu ahal izango dute bozketa honetan. Aurrez aurre eta isilpean goizeko eta arratsaldeko ordutegian eta 9 egun jarraituko epean. Herritarren parte hartzea amaitzen den egunetik hasita hilabeteko epean emongo du epaimahaiak azken irizpena eta epaimahaiaren aurretiko balorazioa eta ondorengo herritarren parte hartze fasean lortutako puntuazioa jasoko dira. Talde irabazleak eta hurrengo biek diruz konpentsazioa jasoko dute, talde parte hartzaileen ahalegina aitortzeko keinu modura.